dio hasiera herrialden Mazedoniaren kalejira honek. Eta, bueno, itzaletik doazte, sekulako eguzkia egiten du. Baina, bueno, gu jarraituko diegu eta ikusten ditugun herrialde askotariko, bueno, jantziak, dantzak eta jendea noski, gora aniztasuna! Elkartu gara hemen kuadrilla batekin ari dela, bueno, kale jiraz gozatzen, zer modu, zane? Gustora elkartu gara hemen bizi dela nire laguna eta bote bat hartzen eta honekin elkartu gara eta
Bitxia da. Zenolako giroa sortzen da hemen, aniztasunaren kale jira honetan? Ba hori, anistasuna, pluralitatea, jende pillo, zakit, kultura ezberdinak eta denak elkarrekin disfrutatzen, ez? Ba, primeran, super ongi pasa eta disfrutatu ere. Vale, eskerrik asko. Esker. Ba, elkartu gara hemen zurekin, Oiane, zer modu zaude? Ba, oso ongi, oso pozik, ez? Hau guztia aurrera ateratzeaz eta bueno, azkeneko hilabetetako lan guzti hau, ez, ikusteaz. Ikustarazteaz, klar, hainbeste herrialde ez, haien kultura, haien musika ere, plazaratzea garrantzitsua da festa global honetan, ez da? Hori da, bai, ez da, eta adibidez, bueno, kolore guzti hau ez, kolore guzti hauek ikusteaz, eta Iruñak duen anistasun hau guzti hau ere, erakusteaz eta ezakit festara eramateaz, ez? Claro, bai, zer azkenean, baita ere oso jai, bueno, hemen daukagu musika, ez dakit entzungo zabegun, hau da uzkat hemen kriston giroa, ez? Itxarongo dugu igual, pasatzen arte? Bai, bale. Eta zenolako helburuak dituzue edo horrelako kale jira bat sortzerakoan? Bueno, azkenean ere oso polita da ikustez, esandakoa ez, Iruñak daukan anistasun kultural guzti hau batera ekartzeaz festara ere, eta bueno, ezakit ospatzeaz ere, San Ferminak ere guztionak direla, ez? Ikuste. Hori da. Ba, primera, Oiane, asko disfrutatu. Esker. Badakit lana duzula, baina jarraitu bai, haiekin baita ere disfrutatzen. Disfrutatu zuek ere bai, eskerrik asko. Mila esker, aio. Adelante, sí, adelante, sí. Adelante, sí.
Kaixo, Mikel, zer moduz? Ondo, hemen, kale jiran, arratsalde ona pasatzen. Arratsalde pasazarete, oberenan dantza taldekoak, ezta? Hori da, bai. Eta zer da zuendako kale jira honetan parte hartzea, aniztasunaren egun honetan? Bueno, gu idaztik ere parte hartzen dugu kale jira honetan, eta bertzen dugu gure hirian, pues hori, aniztasun handia badagoela, kultura asko eta ezberdinak, eta uste dugu oso polita dela gu ere parte hartzea, pues, mota hontako kale jiratan, hori da. Noski baietz, ezta? Euskal kultura ere, kultura guztien parte dela ere, bai. eta kultura guztia ere elkartu behar garela, ez? Erakusteko aniztasunean dagoela hor gakoa. Hori zera, bai. Hori, duela, ez dakit esan, duela urte batzuk ere auzoko kolektiboekin parte hartu izan dugu hainbat dinamiketan, hori beste kulturetako edo beste estatutako dantza talde batzukin, eta hori, bai, beti izan dugu grina hori eta mugitu egin gara beste kultureko taldeekin ere, hori, oso gustora gaurkoan ere. Primera, Mikel, disfrutatu, nik uste dantzatzeko momentu ditzu zaizula, ez? Orduan disfrutatu. Vale, mila esker. Zuri, aio!
Hemen gaude, Itziar eta Isabelekin, ari zaretela aniztasunaren kale gira hau disfrutatzen, ezta? Bai. Oso interesgarria, oso polita, oso koloretsua, eta egia esan, pizten dizu barruan, ez dakit zerbait esatea, ze kulturak, ze anistasuna, hau bai dela benetan importantea. Bai, eta batzutan ez gara konturatzen, ez? Zenbat kultura bizi garen elkarrekin, ez? Hiri berean, toki berean, zer nolako giroa sortzen ari da gaurko egunean? Giro ederra. Eta oso polita, zerenik joan zan urtean ikusi nuen lehenengo aldiz. Eta izena ere iruditzen zait oso polita, Macedonia. Macedonia, bai. Hala da, ez? Hala da bizitza Macedonia, bai. Bai. Gero, egin zait ere oso unkigarria, Sahara Uriena. Ari ziren, Sahara libre, ez? Erraten. Bai, eta gure irrintzi moduko hori, iritsi zaidala bihotzera benetan. Nondik zatozte zuek? Bogara sakanakoak, etxarri eta urteai. Perfecto. Ba, disfrutatu asko, giroaz, egunaz, eta gora zuek. Eskerrik asko. Ongi pasa. Eskerrik asko ondo pasa, bale? Mila esker. Ba, utzi dugu ja, aniztasunaren kale gira hau, Macedonia hau, ba, dijoazte hor, udaletxe plazaruntz jaia jarraituz, eta gu bagoaz, abertzen beste nolako giroa dagoen Iruñan, ze badakizu San Ferminetan, giroa utzi eta ondoko iskinean beste giro bat duzu, beraz goazen.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.